Ongi etorri beranduegira alderdi politiko berri bat jaio da Euskal Herrian. Bai? Zein? Hola, zein? Sortu. Sortu 2011ko otsailean jaio zen. Bai, baina ia berehala legezkan putzi zuten. Bai, baina iazko ekainean legeztatu zuten. Ongi etorri beranduegira sortuk lehen kongresua egin du. Esan ganora handirik gabe hasi da sorturen ibilbidea, lehen kongresua izan da asteburukoa eta idazkari nagusia etzen joan. Aizu, errespetu pixka bat, hartzelan dago. Ja? Basan garaia berriz ere ezkera bertzaleak bere alderdia eukitzeko. Bai, ze Bildu, Amaiur eta hauek hor daude. Baina, hor bak, egun orka bintzen duen, hor hilda markatzen dutena, ea, eta... Eta alternatiba, batez ere alternatiba. Bai.